Badatoz Gernika Lumoko jaiak, abuztuaren 10ean hasiko dira jaiak, San Lorenzo egunez, Lurgorri auzoan, bertan txupinazoa, meza nagusia, erregelak eta dantzak, herri bazkaria, musaren txapelketa, familientzako zirkua, herri kirol erakustaldia eta bertsolariak izango dira abuztuaren 10ean. Abuztuaren 11an, tortilla txapelketa, xaiborren festa eta buruhandi eta txokolatadak kontzertuekin batera. Abuztuaren 12an, 7:30etan eskupilota festivala izango da eta 8:30etan, abuztuaren 13an, kontzertua Kolpeka eta Feline. Abuztuaren 13an, gaueko 9etan, Jaialai frontoian, Zesta Punta Gernikako Gran Slama aurrefinalak. Abuztuaren 14an, bezperada egunez, nazioarteko zesta punta txapelketaren finalak izango dira 10:30etan, ordu 2etan amaiera eta sari banaketa, 7:30etan elizkizuna Andra Mari Elizan, 8:45 gutxitan pregoia, txupinazoa eta jaitsiera, eta ostean musika erraldoiak, goxuan saltza eta Dientes de Luna eta Oxabiren kontzertuak. Saraspe plazan testing programa izango da gauerdiko 12etan. Abuztuaren 15ean Andra Mari egunez, Diana 11etan, meza nagusia Gargantua, Euskal Kantak, Lumotik Merkuriora goitxibera jaitsiera 4:30etan arratsaldez, eta 5:30etan erraldoi eta buruhandien konpartsa. Horretaz gain, familientzako txokoa izango da, bertsolariak, familientzako ikuskizunak eta kontzertuak The Clams eta Merina Gris. Abuztuaren 16an, Diana, meza nagusia, zesta puntako Gernikako Gran Slama, Eingo taldea, familientzako txokoa eta aparjaia, Gargantua, Gernikako garrafia eta txistorra dastapena, ikurriñari omenaldia herriko ekitaldi modura, Euskal Kantak eta sukalki txapelketa. Ostean, bazkari herrikoia, familientzako txokoa, gaztentzako aparjaia, erraldoi eta buruhandien konpartsa, familientzako musika emanaldia txikirrok, sakatu elektrotxaranga, larraindantza herrikoia eta su artifizialen ikuskizuna. Kontzertuak The Riff Trackers eta Susan Santos. Abuztuaren 17an, Gargantua, Kitxu taldea, San Roketxu mozorroen desfilea, tuka-tuka da batuka da, kale antzerkia eta kontzertuak Porco Bravo, Urrats eta La Excavadora. Baita Susko zezena, baita kulero, faja, tanga eta kantontzilo lasterketa. Eta abuztuaren 18an, besteak beste, Gargantua, jubilatuen briska eta mus txapelketa, gaztentzako txokoa, herri kirolak eta UT taldearen kontzertua. Ostean, Errenteriako San Bartolome jaiak.